Eskerrak dan hori etortziagatik, eskerrik asko erakundieri, eskerrik asko Elgoibarko Udala, Eusko Jaurlaritza, AFM eta baita ere bai enpresa babesle eta kolaboratzaileak. Hor ikusten dituzue aurten, baina gurekin daude ordezkaritza bat. IMH partetik ateak irekita dauzkagula esatia, bai? Bai ikasteko orduan jarraitu nahi badezue, edo lan munduan zaudetela, lanerako prestakuntzan ikasten jarraitzeko, edo berrikuntza proiektuetan elkarlanerako, enpresa bat sortzia nahi badezue programak ere badazkagu ekintzailetzakoak, edo lanez aldatu nahi badezue edo langabezian bazaudete lanpoltsa bat ere daukagu. Bai, orduan, bide desberdina daukagu elkarlanerako, atiak irekitokiko dezu zen. Azkenian hemen formatzez eraten gazte guztiak badaukazue bide desberdinak hartzeko aukera, baina azken baten lan munduan bukatuko dozue eta guretzako bada postu bat lan mundu hori industriara begirako lana izatia, horrek zuen bizitza ere bai hobetuko dualako eta gure herrixa ere aberazten duan lan mundu bat dalako. Beraz, nire partetik eskerrak eman. AFM klasterrentzako zuek pertsona garrantzitsuak zeate. Azkenean, azkeneko urteetan esfortzu bat egin dezute, titulu bat lortu dezute, ezagutza batzuk jaso dituzue, eta guzti hori gure sektorearentzako oso garrantzitsua da, ze gure enpresek hori behar dute, ez? Lanbide heziketa modan dago, eta esaten diguten edo jasotzen ditugun datoak, enplegarritasunaren aldetik, kontratazio gehienak egongo direla lanbide heziketan lortzen duten tituluen artean. Beraz, aprobetxatu momentua, aprobetxatu egoera. Orduan, nik nire konsejua da ekin, eta ez izan konformistak, ez konforma daukazuenakin. Ausartak izan aldatzera, galdetu.